Egun guztioi, nik enekin itzaldi bat eman behar nune, baina gomendabiate prozesui buruz hitz egitea. Da, esan, ikusi nunen irikitzen zala lehiaketa, eta oinarri irakurri nitune, bai atertze ditu ziten, nola 26 herrialdetan burutzen zan, parte hartzen zuen jaialdi bat zala, eta orduan pentsatu nuen letra idazteko garaien egoki izan zeikela hizkuntza ezberdinak nahastea, identifikatuta sentitzeko herrialde guztietako, nahiz eta musika unibertsala izan hizkuntzatik, eta hori, orduan izan zen, erronka bat pixkat estribilloa gehiena sonotu bat zegoen melodia hizkuntza ezberdinetan jorratzea. Eta gero baita izan martzan parte hartzailea, orduan maketan baita adin ezberdinetako parte hartzen zuen, eta gero baita fidela izan da azkeneko emaitza eta pixkata izan da izatea martxa duna besti bat, eta positibotasun hori transmititzen duna, eta nik uste baita bideon Manoleko oso ondo paso dola, zorion du behar bai,